Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur selektibitatea prestatzeko hurrengo ariketa egingo dugu. Ariketa hau 2020-2021 bateko azterketan jauzi izan, ohiko deialdian, eta B5 ariketa da. Normalean, 5. ariketa beti probabilitateko ariketa bat izaten da. Eta 3 galdera egiten dizkigute normalean, eta beti 3 edo berak edo antzerakoak die ariketa mota honetan. Ariketa horrengo kasaten digu, 30 kotxe aparkaleku ditugula, kotxe bat topatzeko kotxe bat aparkatuta topatzeko probabilitatea 0,4 hau dela. Aparkatzera faten garenean, kotxe bat topatu dezakegu edo ez. Beraz, beti esaten digute, A atalean probabilitate eredua. Hau da, hemen egingo dugu, A izango litzateke eta hemen. Beti, 30 eta gero probabilitatea, 0,4. Hau N izango da, eta hau P, zatendakoa, probabilitatea. Hemen N izango da zenbat ditugun. Hau da, adibidez, 30 kalkulagailu baldin baditugu, bat txarra ateratzeko probabilitatea edo apurtuta egoteko probabilitatea 0, ez da baikit zenbakoa izango den. B atala, egun batean 8 kotxe aparkatuta egoteko probabilitatea. Hemen, hurrengoko formula erabili beharko dugu. Beti egiten digute antxerako galdera hau, antxerakoa, eta hemen formula bakar bat erabili behar dugu, eta nahiko erreza da formula. Beraz, gogorazteko ez dauko gauza handirik. N, peixa, berdin. N isa, Q, P barkatu, P ber isa, bider, Q, N ken isa. Beraz, oin Q onteokan ezaigu atera, eta Q izango da bat ken P. Hemen datuak hemen ditugunez, eta baino gure kasuan, isa onteokan ezaigu atera 8 izango da. Beraz, hemen egiten badugu izango txateke N 30 kotxe. Eta isa 8 kotxe topatzeko probabilitatea. Bider, P, 0,4. Ber, isa 8. Barkatu. Bider, bat ken P, hau dana, parentesian jarriko dugu, P, 0,4. Ber N izango litzateke 30 ken 8, isa 8. Beraz, hau izango litzateke dana. Orain, hau kalkulagailuan sartzen badugu dana, izango litzateke. Izango litzateke 0, bost, 0, bost. Beraz, egun batean 8 kotxe aparkatuta egoteko probabilitatea izango da 0,0 bostekua. Eta orain, C atala. Egun batean 10 eta 20 artean aparkatuta egoteko probabilitatea. Hau egiteko tipifikatu beharko dugu. Beraz, ingo duen izango da, hau dan ezabitu, lekua izateko, eta C atala hemen egingo dugu. Ez baduzue kontuan, atxera bota bideoa eta ikusi. Beraz, handakoa, B probabilitatea, NP da, ez? Lehen esan dizudan bezala. Orain, inbarko duguna, izango da, tipifikatu. Beraz, N izango da NP, zati, R, NPQ. NP dakigun ezen batan, 30, bider, 0,4,
erro, hemen jarriko dizuet Q, bat ken P dela, berdin bat ken 0,4 berdin 0,6 geroko. N izan dugu 0,4 dela, bider N, 30 barkatu gaizk esan dizuet, bider 0,6. Hau izango da, N, 30 bider 0,4, eta erro. Bikoma, 78. Beraz, N hemen dugu eta hain tipifikatu beharko dugu. Beraz, hemen jarriko dut. Oin berriro esabatuko dut, lekua izateko. Eta esaten digute, probabilitatea. Amar eta hogei artean topatzeko probabilitatea. Beraz, esango dugu, 9,5, amar kotxoiek topatzeko, 9,5 barruan egongo da, Z eta hogei barruan egoteko 20,5. Beraz, oin, hau eginda, datu hauek erabili beharko ditugu eta hurrengokoa egingo dugu. 9,5, barkatu hemen pre. Oiko maost. Beraz, hau egiten badugu, izango itxateke 9,5 ken 12 zati 2,78 izango itxateke minus 0, Z Irukoma mazazpi. Beraz, orain, tipifikatuta dagoenez, orain, honen barruan bai kalkulatu zakegula zein dan probabilitatea. Beraz, hau gauza bere izango txateke jarriko bagenu bananduko bagenitu Z. Z txikiago 3,17 ken probabilitatea Z txikiago 0,93. Hau minus dugunez izango litzateke bat ken 0,93, ben izango litzateke P ken bat minus probabilitatea eta orain tauletan ikusten badugu hartu beharko dugu zein den Z txikiago 3,7 probabilitatea, P eta PZ txikiago 0,93ko probabilitatea. Beraz, hau tauletan topatzen badugu, hurrengokoak izango itzateke. Nidorko txuleta 0,9 bi bederatzi ken bat ken 0,8 bi 18.
Beraz, hau dana egiten badugu, zero koma zortzi bi hiru zero bederatzi. Beraz, 10 eta 20 artean topatzeko probabilitatea hau izango litzateke. Beraz, hau izan da dana, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.